Araba, Bizkaia eta Gipuzkoak badu alternatiba. Alternatiba hori gorpuztu da dagoeneko. Eta hemen da. Eta hainbat lekutan, lehen indarra da dagoeneko, Gasteizen adibidez. Eta Araban gutxigatik, baina uste dugu horren hauteskundeetan, lehen indarra izango garela. Izan ere alternatiba hau ukigarria da. Hemen dago, ziklo politiko hau lideratzera deitua dago. Eta ja demostratu du, aski gaitasun, aski konpromiso, aski borondate, herri hau lideratzeko ziklo politiko honetan, eta aramateko herri hau behar duen lekura.